Zelan bizi gari zen, ba, bueno, penaz, beha guenta itxen du. Arrentzali beti zen da, kosteran irabazten zuen dirue, aportzu dut ondoa ministre bizu, ze ez dakizu urrunguten zezango dan, bizi modu berezi beta, horretxik arrentzali nandrape, meritu handi handi zedako. Apurtzu eta arrentzali jente espeziala da. Bizkaiko Arrantzako Fradietako Federazioko presidente da Iñaki Zabaleta. Bere herrian Bermeon hartu gaitu. Jadanik ez da itsasora ateratzen, baina bertatik bertara ezagutzen du sektoreak bizi duen egoera. Antxoaren debekua bertan behera geratu ondoren nagusitu den itxaropena zitze egin digu. Bueno, orain arteko urtitan ondi urtiko bia utzarrago bakaniko urtia apurtzu makalak esan die. Eta gero, bueno, 2005 pentsatzen dut, komisinuek eskadute esan dauen 5.000 tonako tak bat, guk eskadute esan dauen duen 12.000 tona, ba, bueno, txarto bat dugu geldik ez duteko errekuperaten. Eta akordu behar tertzuabin konsejo goetan 10.000 tona. Osa, zientifikuek eta komisinuek zer ikusi gitzi dakor. Eta orain arte gurtitan esan da bardin, beti goetan 10.000 tona, eta 13.000 tona, zer da pasadana, ba, ongari atrapaten arrain bete ez tanago nitxo zuen. Ze beste Udebarri bete antzua bari penaza zango dago txako. Penaza ez, txarto bat txarto, ja, zei urte dilako. Itxaropena arrantxalik asko dako. Eta informit inoinatati, ba, bueno, pentsalik errekuperango dala. Zientifiku bat inoie, haunen beste, ja, zango da. Arraine bat eus, segun ze biomasa dauen, automatikamente ongo da tabla bat. Biomasi bajaten bada, automatikamente lotungo da. Ja, esti zartungo ministruk eta konsejue. Eta hori gutxako nada. Ja ez da esango lehen gules trapitxe bat, merkantilismo bat ibiltzea duena ez da duek. Horain gutan esango da gauzi zintxua guen. Guk urte asko darugu frantzesakaz, borrokan, bueno, borrokan, trenko milaz, ez da borroka, vamos, bai beti daku... Ez da bai dantizetakuz. Eta hor du, sekule ez da aliagari akordo batera. Akordo hona da, euren txako da hona, gutxako da hona. Bizon txako da txarra, eta hori hona da. Bizok amore mon bidu. Eta orduan hori da ona. Ez da ona batek barreka, irriparrez da beste batzun negarrez. Azken urteak ez dira samurrak izan arrantzaleentzat eta euren senideentzat. Krisi ekonomikoari bertoko arrainen ustiak eta masiboa gehitu bertzaio. Arrantzaleak geroz eta urrunago joan behar dute, eta horrek arazo berria sortu ditu. Arrantzali edalez, depredadorik antizena dagoena, beti dungo gara ikasteko. Ikasi bidune da asko nekazaritzatik. Hau ez da nekazaritza batelez, letxugi edo hasie edo porrue plantako dauna, ibitxe mazuz mile txarra bat urtelei beratzire. Itxo zuen bi honbi dago ibizirik, beste bat sortuteko. Ez du hilbihar biden baino gizo. Biden baino gizo hiltzen badu, itxasu zikatuko dira, gatzabak arrelotuko da itxo zuen. Hori izpadu ikasteen, txartosateko bari. Horo, moldatu gara, arrantzali beti okitzen doa itxaropena. Itxaropen bari gezilik itxo zorten. Beti dago zo itxaropena, ba, gaur baino bizar esango dago bie, bizar besta hona ba, aurruguntan esango dago bie, da itxas bazu bizu, ez dakizu arrainek noiz emango txu. Orduen, bokarta bukatuk eran, zarratuk eran hau, debekatu, ba, zela bizan gari, ba, bueno, atune, egalaburre, egaluzi, egalaburre, berdela, eta aguanta. Aguanta, ez que ez dago besterik, aguanta, zoritxarrien, ba, bueno, justuaz bizigariz, bai, aguanta. Zer kontu nukin, hemen arrantzan, lelauko gunerik, irebaztezu, gizien dakizenan beste. Danak irebazten da, bardin. Nahi mutilek, mazai urteko mutilek, nahi berrota mar boste iruro urteak ongizunak. Dana bardi. Bai, bueno, orain badaku, ne moreno, deus, Senegalez abe badeus, gizon honatia. Eta biharra zena hau txen momentu enten, ba ez dago. Eta hau zenak azbe, ba, bueno, konpondutzen gari. Gorrongo die arrentzali gitzi, bai, bai, ez dizenak gaur arrentzali behuren gurasuk arrentzalik esan die. Eta urtik etterda dana. Gaur egun ezkari izango sustrai luzinak, bai gari sakoenak. Sakunenak ugari ez. Eta gizarti bizan gaitu zen bakotxin behe, ba horron gari gu. Zendo.
zetako zintzornik nabega libre ezelako arazo barik. Siglo XXI, nogota bati nola izinduen piratak itxasuan. Zeitziko indikora, ba, ezke arazun bideo handaulako arraina. Kontu nukin jurek internazionalat dila. Ez die, Somalianak ez diez. Berreu miletik kanporatzen dabe behar. Orduan, itxasuk internazionalat die, eta ez da bakarri Bermioko atuneruek. Eta japonesak, eta rusuek, eta frantsesak, eta hainbet, eta hainbet. Armak azote itxasuen ez da soluzio. Momentu honetan bai. Bai eurista, bizarko soluzio hor topen bide beste bide bat, zozetara konpondun bide hori, bai hor arrentxalik ezileik inezer, hori ja gobernun eskutan dugu. Bai Indikora eta Pasifikora eta ingiru guztitara, txalupe korotako dauz. Ikusten zuni, zeu lagunek, zeu arrentxaliek, zeulako arrentxaliek preso dauzela sekuestruen, ez da bardin, ez daipa, gobierno batek frantsesak edo Irlandak edo portugesak, Somaliako ingirutan kontrolik ez da belekuen, 36 lagun hoti preso dauze iztu zan da. Eta gero familizek, arrantzali familizek izkatu txonin eurek ez utxitzeko bakarrik lagunduteko, ba, bueno, herrize zutun dute eta gizarte guztize, ez herrize, Euskadiko gizarte guztize zutun dute. Eta holan, urten dugu horrek askatu di horrek arrantzaliek. Orduen gizartiek beti dugu arrantzaliaz.